Kaixo ikusle entzule eta hartzaile agurgarri hori. Gaurko egunean hemen gaude bilduta aztertzeko zer diren RSS euskarriak, zertan datzaten eta nortzuek erabiltzen dituzten. Horretarako monitorearen ordenagailuaren pantaila bitan dago banatuta. Hemen beheko azpileihatila txiki honetan neu nago. Hala eta guztiz ere neure agurra guztiontzako. Eta alderik garrantzitsuenean ikus dezakeguna bada RSS euskarrien logotipoa, irudikapena. Honek zer esan nahi du? Edozein tokian gaudela logotipo hau ikusten dugun bitartean RSS euskarria barneratuta dagoela? Halaxe da, baina eta zer da RSS euskarria? Zertan datza eta zer dugu oinarri gisa? Bueno, Atomfeederekin parekatu ahalko genuke. Hau da, era garai digitalean oinarritzen gara, zeinetan informazio jarioa oso handia den. Txiolariak ditugu, blogariak, kazetariak eta hedabideetan lan egiten duten hainbateko pertsonak. Horiek guztiek informazioa sortzen dute, sare sozialetan partekatzen dute eta azken batean zei jomuga xede izan da. Bueno, ahalik eta berorien sarreretan publiko horik handiena edukitzea. Publikorik handiena edukitzean, badakigu, publizitatea hedabide sormen hori babestera eta dirua lortzen da. Baina amuan jausteko helburu hau zeren bitartez zark berbideratuta lor dezake. Bueno, hementxe izango genuke sustatu.eusen RSS euskarria duen albistegi bat, interneteko albistegia baita. Euskal albistegia. Bueno, hemen Duolingo hizkuntzak ikasteko aplikazioa orain katalana ikasteko ere bai, hauxe izango litzateke adibidez RSS euskarriak edukitzearen abantaila bat. Hau da, geuri albistea, kasu honetan interneten aurkitu dena, baina mugikorrera heldu alzegu WhatsApp, korreo eta horren aztertuko dugun Telegram bitartez, bai? Zer gertatzen da, geuri etzegula linka heltzen zegu informazioaren atalik garrantzitsuena teaser eran amu gisa. Guk amu horri heltzen badiogu, hedabideak tira egiten du eta geu sarrera horretan barneratzen gara, bizita bat gehituz eta publikoa areagotuz, bai? Beraz hori izango litzateke RSS euskarriaren eta noski atomaren ere jomuga, helburua, azken batean berbideratzea. Kazetaritza sozial eta parte hartzailean informazioa zabaltzea. Esan behar da gainera bi euskarri hauek oso formatu erreza dutela, XML, geure blogetan eta aurkitzeko inolako triskantza pertsonal eta informatiko barik. Hala eta guztiz ere, guazen ikusten nola lortu dezakegun, orain erakutsi dizuedan mugikor honetan, nola lortu dezakegun edukitzea. Adibidez, Telegramen nik lor dezaket neure sare sozial gustukoenean hala bada edukitzea informazioa teaser hauek, amu hauek, bai, etxera etorri alzizkit albistegiak. Hemen izango genuke, hauze kasualitatez geure albisteak bot izango litzateke neuk Telegramen sortu dudan informazio jarioaren robot automatiko bat, eta teaserrak bidaltzen dizkit. Une oro, bai? Adibidez, erakusteko hementxe dudan teaser bat, hauze izango litzateke, adibidez gustuko izan dudan bat, hau. Pirinio, gora noan, orain. Pirinioetako eragileen topaketa eta azoka egingo dute abenduaren 6an Aurisberrin. Noski, nik linka badut, baina linka azkain, irudi bat, teaser bat, sormen bat, baina karo behitu nola bukatzen duen horrek. Eta beste hau da, faltan dago zeozer, ezta? Ni sartzen manaiz, RSS euskarriaren funtzioa eginda. Gogoratu, atomak eta RSS-ak helburu berdina dutela, baina hedabide batzuek dinote RSS-a dutela eta ez dutena da atoma. Benetan ikusgarria izango litzateke aztertzea zeintzuek duten RSS-a eta zeintzuek atoma, ezta? Baina, nik adibidez neure botean lortu nahi badut RSS-ak hedabide eta komunitate ezberdinetako informazioa heltzea, edukiko nuken lan bakarra izango litzateke autopostin jartzea, autopostin jarrita nik edukiko nituzke parkatu, nituzke azken baten guztiok batera aukera ezberdinak, sare sozialak gehitzea eta RSS-ak gehitzea. Hemen ikus dezakegun bezala, sustatu eta zu zeurekin. Gertatzen den moduan.
Galdekizun gehiago izan ezkero, badakizu idatzi komentario bat, eta espaduzu, gogoratu, atzamarra gorantza, mesedez. Espero dut eginiko bideoa gustuko edukitza eta zalantzak kentzea.